Egunon Jainkoak, ETB-ko ikusaintzuleok, ongi etorri egibidean Garizumako giroan sartuko gara, buru belarri. Lehenengo igandeak gogora ekarriko dizkigu Jesusen tentaldiak, basamortuko bakardadean, 40 eguneko baraualdiaren ondoren, eta inor ez da tentalditik libre. Horregatik, ona izango da inguratzen gaituzten tentazioaz ondo jabetzea. Evangelioan, aholku hauek ditugu, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Edo, zaudete erne eta egizue otoitz tentaldian ez erortzeko. Gogoz kartzu izan arren, haula bai da gizakia. Eta Santiago dio, inor tentaldirik duenean ez beza esan Jainkoak tentatzen duenik. Jainkoak ez du gaizkirako tentaziorik eta ez du inor gaizkirako tentatzen. Aitzitik, nor bere grina txarrek tentatzen dute. Hoiek dute liluratzen eta erakartzen. Gure kontzilioan irakurtzen dugu. Proba askoren artean Elizak, aulesiak eta guzti, Jainkoaren grazia sendoturik ikusten du bere burua. Espiritu Santuaren eraginez, etengabe eraberritzen da gurutzearen bitartez. Dena den tentaziorik ohikoena, eskutuena, gure sinismenaren falta da. Orain, una, Frantzisko Aita Santuaren irakaspen batzuk tentazioi buruz. Kontuz inbidiaren tentaldiarekin, bila dezagun besten fruituekin posteko grazia. Eta ohiturazko beste tentaldi bat, Evangelioak besteei zer esaten dien pentsatzea norbere bizitzarako kontuan hartu beharrean? Edo kristau batzuena, giza miseriatik urruti egonik kristau izateko tentazioa. Eta monestarioek, kopuruaren tentazioari uko egin behar diote, eta arreta handia jarri bokazioen bereizmen espiritualari, bide laguntza personalizatua ziurtatu behar dute, bai eta prestakuntza ibilbide egokiak eta zabalak eta denboran luze ere. Kristau batzuk aitzaki hau jartzen dute. Santutasuna otoitzari denbora luzea eskaintzeko aukera dutenei bakarrik dagokiela. Eta zeregin arruntetan dabiltzanei, santutasun konturik ez aiela eskatu behar. Ez da horrela. Beste tentali bat, batzuk uste dute errukiari buruzko teorian gelditzeko tentazioa badutela eta eskubidea, baina izan ere gaurko tentaziorik nagusiena aulenak ahaztea da. Laudato si idazkian irakurri diogu. Bada gainazaleko ekologiarin eta itxurekeriazko bat gertatzen ari den klima aldaketa eta bar, eta ez direla egia pentsatzen dute. Hoiek tentalditik haratago doaz. Juan Paulok idatzietan, irakurri genuen, hau esaten zaguna, 2004 urtearen hasieran. Bistan da, indarraren eskubidea azpimarratzeko tentazioa, zuzenbidearen indarraren kaltetan. Hori agintarientzat, eta paisaentzat, pastores da bobobiz idazkian. Eliz gizonen tentaldia, zerbitzu erligiosuen profesional ondo kualifikatuak izatea da. Jainkoaren adizkide apalen jarrera ahulduta. Honetaz, herrixeak esango luke apaisak, ez denak baina bat baino gehiago bai, txalo, sari eta oren goze bizi direla. Eta azkenik, Evangelioaren aldeko eginkizun apostolokoari kalte egingo dion zatik eta tentaziori gainditzeko erabakia hartzeko konbidatu egiten gaitu. Eta hori kristau guztientzat da. Deus Caritasez entziklikan Benedikto XVI esaten zion. Premia itzelen aurrean bi tentazio dira. Bata, arazo guztien konponbidea lortu nahi izatea. Eta bestea, inertziagatik ezer egiterik ez dagoela onartzea.
Honetan, Kristoren laguntza erabakigarria da, gizakiari maitasunez zerbitzatzen jarraitzeko, arrokerian erori gabe eta etzipenari amore eman gabe. Honetan, otoitza indar bizigarria dugu beti. Geure Euskal Herriko gotzainek ere, tentazioak aipatzen zizkiguten Garizumako pastoral idaztietan. Adibidez, 86an irakurri daitezke oraindik. Kristau laiko zintzo asko, familiaren bizi maila erosoari eutzi nahiez, igarri gabe, solidaritaterik ezaren tentaldia murgilduta bizi dira. Eliza bera ere tentazioan jauzi daiteke? Eta noiz, nola? Elizak bere burua aldarrikatzean jaunaren eta evangelioaren lekua ordezkatuz. Egiaren jabea Eliza balitz moduan. Gaurko kulturaren baloreak aintzat ezartzean ere, hala nola, askatasuna, esku hartze demokratikoa edo emakumeren duintasuna. 2005 aurrera hauek atxikimendu biziko kristauen tentaziorik handiena etzipena da. Sarritan, alderdi argitzuak identifikatu ordez, Eliz eta gizarte gaitzak azpimarratzeko joera dute. Kontsumokeria joera nagusia gure baitan denean, tentaldia baino gaiztoagoa da. Tentaldia baita bada, fedearen inguruan gustura jardutea, baina Jainkoa eta Jesu Kristo eta Espiritua, Eliza, itxaropena, pakea eta pobreak benetan aintzat hartu barik. Etorkizunaren tentazioa, zioen teilardetxar den jesuita ospetsuak, zientzia, teknika eta artea biziagoak eta erakargarriagoak deniela, Jesusen Jainkoaren ikuspuntuak baino. Beraz, otoitz egin dezagun salmogilarekin, jauna, nire bihotza ez da handi nahi, izilete bare dute barne gogoa, haurtsoa amaren altzoan bezala. Elizkideok, izan dezagun itxaropen jaunagan, oraindanik eta betiko. Urrengo domekan ikusi arte, ondo izan, ETB-ko ikusentzuleok, agur.